Maiatzaren 24an, Andoaindarrok erabaki genuenarekin lehen urratsa eman da gaur hemen. Gaur, datozen 4 urtei begirako bide berri bat hasten du udal honek. Eskerrak eman nahi dizkiegu lehenik, gure aldeko hautua egin eta babesa eman diguten herritarrei. Baita, beste aukera batzuk hautatuz, herriaren hoberenak desio duten herritar guztiei ere. Euskal Herria Bilduk, jarrera eraikitzailea eta irekia izanaz, herritarrekin batera, herri honen alde egiten jarraitu nahi du. Duela 4 urte genuen ilusio berberarekin gaude oraindik ere. Udal politika eraldatzen jarraitu nahi dugulako, gardentasunean eta herritarren parte hartzean oinarritzen den politikan sakondu nahi dugulako. Duela 4 urte, ezagutzen ez genuen egoera ekonomiko larri batekin egin genuen topo. Agintatia zeharo baldintzatu zuena. Hau konpontzeko urrats batzuk eginak ditugu, baina asko falta zaigu oraindik ere. Eta gauzak hobeto egiteko helburuarekin ere, aurkezten gara gaurkoan. Azken 4 urteotan egin ditugun akatsak zuzendu eta gainontzeko alderdiekin elkarlanerako eta Andoainek behar duen egonkortasun administratiboa eta politikoa eskuratzeko jarrera positiboarekin. Guztiok jarrerak malgutu eta Andoaindarrak helburua jarrita, denon artean egoerari buelta emateko gaitasuna dugula erakutsiko dugu.